guai. Zene gara bat esan, guai, duzketatzen. Hacer que miles de personas bailemos juntas y juntos. Sinaura bilketa hau masiboa bilakatzea gure esku dago. Eta hirugarren keinua eta azkena eraikitzen ari garen pentsionisten plataformak osatzen dugun kideentzat oso oso garrantzitsua da ba amaika gara bultzatzen duen. Azken 14 hilabeteotan bizi izandakoaren ondoren argi daukagu burujabetzan sakontzea hil ala biziko kontua izan daitekela. Ego Euskal Herrian alarma egoraren amaierarekin gertatu dena aipatuko dugu, paradigmatikoa iruditzen baitzaigu. Autogobernu esaten dioten horrek ez dugu bizi dugun osasun krisiari aurre egiteko beharrezko neurriak hartzeko gaitasunik eman. Autogobernua hau bada, onar ezagun zintzotasunez ez dela nahikoa. Bateragile, erreferendumaren aldeko sinadura bilketa bat sustatzen ari gara. Herritarron gehiengoak erabaki nahi duela ikustarazi eta gehiengo hori burujabetzarako prozesuan inplikatzea da gure helburua. Gaztelaren oinarria jartzera goaz. Horregatik, bildutako sinadurak eskutan, Euskal Herrikundeak interpelatuko ditugu erreferendumak egiteko ahalmen osoa bere gain hartu, arautu eta garatu dezaten. Dantzaren erronka Bilbora ekarriko dugu eta milaka lagunek batera dantzatuko dugu. Batera dantzatzeko eta batez ere batera jokatzeko unea da. Indarrak batzeko garaia da. Norabide horretan hitzordu garrantzitsuak izango ditugu urrengo larun batean ere, maiatzako 22an, herri-zerri eta eskualde desberdinetan. Komunikabide eta zein herritarrei eskatzen dizuegu, adi egoteko datozen astei deialdia eta parte hartzeko deialdiei barkatu eta parte hartzeko tokian tokiko ekintzetan. Eta prentsarentzako batez ere, bueno, prentsa oharrarekin batera gaur bertan zabalduko dugun bideo bat ere bidaliko dizuegu. Gaur kontatutako guztia, amaika gararen dinamika, amaika gara sinaduren erronka ere eta Uztaiak 3ko mobilizazio